2020 adi testuari jardunaldira. Ezer baino lehen, nire burua aurkeztea, Mikel naiz, eta Puntu Kooperatibako kidea, eta besteak beste marketing digitalaren arloan aritzen naiz lanean. Jardunaldi honen helburua, enpresa edo proiektuek sarean egoten jakitea eta bide horretan laguntzea da, eta 5. edizio honetan zehazki sareetan idazten dugun testua izan da aukeratu dugun gaia. Testuari garrantzia emateaz gain, honi etekina ateratzen ikastea alegia. Sareak astintza ere bada gure helburuetako bat, eta horregatik nortasuna sarean traola erabiltzera animatu nahi zaituztegu. Sartzean jaso duzuen karpeta honetan, bestalde, inkesta bat aurkituko duzue, eta eskertuko genizueke hemendik atera aurretik hau bete eta sarrerako mailan uztea. Jardunaldi hau eta Puntu Kooperatibak antolatzen du urtero, marketing digitala, formazioa, diseinu grafikoa eta multimedia arloetan lanean aritzeaz gain, irabazi asmorik gabeko jardunaldi hau antolatzen dugu urtero. Baina, ezin ahaztu, hau posible egiten duten beste enpresak ere, Antza komunikazio grafikoa, Ido fotografi, Bira produkzioak, Barret Artia, Berria eta .eus fundazioa. Eskerrik asko laguntzaile hauei eta nola ez, baita zuei ere hemenagoetatik, eta baita sarearen bidez, streaming bidez, jardunaldia jarraitzen zabiltzaten hori ere. Adi testuari lelopean antolatu dugun jardunaldi hau, 2 zati nagusitan banatuko dugu, hasteko lehen zatian, hizlarien tartea izango dugu, egunerokotasunean komunikazioan testua erabiltzen duten Noelia eta Usoa izango ditugu gurekin, 20 minutuko hitzaldia emango du bakoitzak, eta bakoitzak amaitzean 5 minutuko tartea izango dugu galderak luzatzeko. Ondoren, mai ingurua osatuko dugu, eta esperientzietatik ikastea izango da helburua. Horretarako, Jone, Jon eta Estitxu izango ditugu gurekin. Beraz, gehiago luzatu gabe, has gaitezen hitzaldiekin, has gaitezen Noelia Jimenez Gonzalezekin. Noelia kazetaria izateaz gain, enpresa komunikazioan aditua da, komunikazio agentzietan erredaktore bezala lan egin eta gero, egun redaktora.net proiektua sortu du, non copywriter eta komunikazio aholkularia den. Ezagutu ezagun gehiago. Noelia Jimenez González, 36. Antxotarra naiz, baina momentu honetan Donostian bizi naiz, Altza auzoan. Komunikazio arloan. Azkenean testu baten zure enpresaren esentzia ikusten delako eta horregatik oso garrantzitsua da testu on bat egitea. Bueno, kaixo, barkatu, nahiko urduri nago. Así que tontakeriren bat esaten baldin badet, zuek egin barre lasai eta listo, bale? Bueno, hasiko gea. Bueno, Mikelek esan duen bezala, ni komunikazio arloan egiten dut lan, eta bueno, zerbitzuz eta aholkularitza edo formakuntza eskainitz, ez? Eta hasi baino lehen, nahi ez zuekin abesti zati bat entzun, bale? Gero esplikatuko dizut zergatik. Hemen gaude, eta postutzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Ta zer ondo, zelan dihua, zure bufanda txuria. Lauteiatu gainean. Bueno, danok ezagutzen dugu hemen itoitzen abestia, ezta? 42 urte pasadia itoitzek abesti hau sortu zutenetik edo kaleratu zenetik, eta 2 edo 3 belaunaldi liluratu ditu, bai nere gurasoenak, bai neria, eta orain dela hilabete edo 2 hilabete maratoiarekin baita ere nere umeak, ez? 7 eta 3 urte dituzte eta ikastolan eskolan abestia abestu zuten, ez? Baina, naiz eta ez dakit zenbat lauteiaturen bertsio baldin badaude, azkenian badaude 3 arrakasta handia izan dutenak, hau da, ofiziala, itoitzena, batez ere zuzenean jo zutena, eta bestalde Sonakai flamenko bertsioa, eta Amaia Montero eta Mikel Erentxunen bertsioa pop donostiarra, ni ditu diot pop donostiarra, baina bueno, zuek
deitu nahi zuten bezala, ezta? Eta ze daukate hiru bertsio horiek, ze elementu lotzen ditu hiru bertsioek? Ba, ez musika, ze desberdina da, ez pertsonaren adina ez da ere, ez? Baina lotzen duena da azkenian abestiaren letra, ez? Eta zergatik, ba, abesti horrek kontatzen duen istorioa denok bizi izan degulako, edo olako istorio bat bizi izan degulako, eta azkenian abesti horrek sentimendu bat sortzen du guregan, ez? Eta azkenian hori da testu baten, edo abesti baten, edo letra baten sekretua, sentimentu bat, bestengan sentimentu bat sortu, ez? Orduan, sare sozialetan berdin da, ez? Zure publikoarengan, zu sortu behar duzu beraiekin konektatzeko, sortu behar duzu emozioaren bat, eta normalian gehien erabiltzen dien 5 emozioak, hor jarri ditudanak dira, ez? Beldurra, tristura, alaitasuna, segurtasuna, eta errua, ez? Normalian niri adibidez ez zait asko gustatzen tristura edo errua erabiltzea, naiz eta zintxotasunetik erabili, baina egia da adibidez ONG edo GKE batean egiten baldin badezu lan, normalian tristura erabiltzen dutela, eta adibidez medikuntzan edo seguruetan beldurra edo segurtasuna erabiltzen dutela, ez? Orduan, sare sozialetan nola lortu dezakegu publiko horrekin konektatzea? Normalian irudi edo bideoekin eta landutako testu batekin. Orduan, zergatik da hainbeste garrantzia testu bat sortzea, testu on bat sortzea? Alde batetik, irudi bakar bat jartzen baldin badegu, hori ikusiko dugu, ezta? Irudi bat. Egia da, irudiak gure arreta dituko duela, baina ez du informazio osorik esaten, ez? Ez du informazio guztia ematen, eta adibidez zuek ikusten duzute argazki bat, eta zuek ulertuko duzute zerbait, eta nik ulertuko dut beste zerbait. Orduan, danak mezu berdina ulertzeko, azkenean testua behar dugu, ez? Testu hori, irudi hori ulertzeko, bai? Eta bestalde, bideoak egia da irudia duela, normalian testua edo norbait entzuten degula esplikazio bat emanez, baina adibidez kalean baldin bagaude, kaskurik ez baldin badezu, ez dezu ezer entzuten. Eta etxean baldin bazaude eta bideo ondo ikusten baldin badezu, zer gertatzen da, batzutan, bideo hori aurkitu egiteko testua behar degulako. Ze bestela ez dugu aurkitu ez sare sozialetan, ez Googleen. Orduan, hori da batzutan hasten egiten dena, ez? Testua bai dela informazioa emateko, baina baita ere posizionamendua lortzeko, bai Googleen edo bai sare sozialetan. Eta horregatik, normalian sare sozialetan erabiltzen dugu testua, irudi eta bideoekin, eta bai traolak. Bai traolak sare sozialetan beti laguntzen gaitu, hori ez, posizionamendu hori lortzeko edo irudiren bat aurkitzeko. Orduan, ze eduki mota sor dezakegu sare sozialetan. Nire ustez daude 3, alde batetik informatiboa, normalian eduki informatiboak balioa ematen du zure negozioari, zure enpresari, eta beste alde entretenimendua, bai? Eta azkenik, salmentaren edukia, salmenta zuzenekoa edo salmenta zeharkakoa. Normalian, produktuak edo zerbitzuak zuzenian saltzeko. Halere, nire ustez, sare sozialetan ez dezu normalian, salmenta lortzen duzu ez sare sozialetan, baizik eta zure weban edo zure dendan, bale? Orduan, kontuan izateko testua idatzi baino lehen. Sare sozialetan sortzen dugun eduki guztiak komunikazio estrategi bat eduki behar dute, bai? Gure helburuak lortzeko hori beharrezkoa da. Eta gainea, komunikazio estrategiko horrek gure enpresaren komunikazio estrategi orokorren barruan sartu behar da. Eta azkenik, estrategi hori
berrikusia eta malgua izan behar du, bai? Gu igual usten dugu bide bat hartu behar dugula, baina azkenean konfunditu egiten geha eta hobe da hori zuzentzea eta igual testuak hobetu edo beste testuak sortu, orduan malgua izan behar da, bale? Orduan, egia da ez dagola estrategia horrela estrategia magikorik, baina Pareto legeak bai laguntzen gaitula gure helburuak lortzea, bai, eta Paretoren legeak esaten du sortzen diren edukiaren 80% informatiboa izan behar dela, zertarako konfidantza eta komunitatea lortzeko sare sozialetan, bai? Eta beste gainerako 100% salmentara bideratzeko edukia izango dela, bai? Du, konfidantza lortzen baldin badezu zure sare sozialetan eta komunitate bat sortzen baldin badezu zure sare sozialetan, normalian ja jendeak edo zure publikoa edo zure bezeroa konfidantza dute zuregan eta erresagoa da beraiei zer edo zerbait saltzea, bai. Orduan, goazen orain bai testua idaztea. Ze pentsatu behar dugu testo bat idazteko. Lehenik eta bain, jakin behar dugu zein dan gure bezeroa, bai, printzipioz danok dakigu zein dan gure bezeroa, baina egia esan, azkenean ez da horrela. Orduan, pentsatu behar dugula zein dan gure bezero ideala, zeintzuk dian beraien keskak edo bere keskak, eta nola lagundu diezakegu gure produktu edo gure zerbitzuekin. Bai, orduan, ni hemen jarri dut adibide bat, zuek imaginatu dakazutela sukalde produktu denda bat, eta zuen bezeroa, bueno, pues eso, 35 eta 55 urte bitarteko gizon edo emakume bat dela, etxean gonbidatuak izatea eta errezeta desberdinak egitea gustatzen zaiola, eta nola lagundu diezakio zuztu? Zure produktuekin, bai? Zure adibidez, bueno, adibide tonto bat da, baina zure produktuek janari erosoago prestatzen eta platerrak hobeto aurkezten laguntzen diete, bai? Horrela imaginatuko. Orduan, hori jakindata gero testua sortuko dugu, bale? Nola izaten da, bueno, nire ustez, nola izaten da sare sozialetan testuaren egitura on bat, bale? Ni beti hasten naiz titularra batekin. Igual batzuk esango dut, baina titularra sare sozialetan, bai, titularra sare sozialetan eta gaina letra handikin. Bale? Orduan, zergatik, irakurlearen arreta izateko eta ideia nagusia batez laburtzeko, bai? Nola izan behar da? Argia, zehatza eta zuzena. Bale? Gero, ja testuan behar dugu sarrera, bai? Irakurlea kokatzeko, bai? Gero garapena eta azkenik ekintzarako deia. Normalean, atsegin dut bat lortzeko, edo iruzkin bat usteko, edo adibidez gure webera edo blogera juteko. Eta azkenik traolak. Baina traolak, sare sozialetan Facebook eta LinkedInen normalian bukaeran jartzen dira, Instagramen bukaeran edo iruzkinan jartzen dira, baina adibidez Twitterren testuan zehar jarri dezakezu, ez? Testuan zehar edo testu bukaeran. Orduan, hori ere kontuan izan behar dugu, bai? Eta gero, hemen, aipatu nahi nun Instagrameko historiak eta IGTV, ez da, suposatzen danok ezagutu ez zutela hemen historiak eta IGTV, eta storiesetan eta IGTV ere testua jarri behar da, bai? Ona da, storiesetan naiz eta motzak izan, ona da, behintzat esaldi bat jartzea, noski traola bat jartzea, 5 jarri ditzakegu, baina behintzat bat jarri. Eta gero norbaiti buruz hitz egiten baldin badeu, pertsona hori aipatu. Eta IGTV-en beti osatu behar da titularra eta testua. Gero hori normalian gure horman partekatzen da, orduan testua ere hor egon behar da. Eta gogoratu baita traolak gehitzen.
Orduan, nondik atera edukiak? Ba, normalian gu, nik ateratzen ditut bezeroen salantzetik, normalian gu denda bat edo enpresa baldin badaukagu bezeroak beti zalantzak dituzte, orduan, apuntatu, ni normalian kuaderno baten edo apuntatzen ditut, eta gero hori baliotzait, sare sozialetarako edo blogarako, azkenian testu bat sortzeko, bale? Gero, gure sektoreko berriak, bai? Normalian, igual ez degunero, baina normalian astean zehar edo hilabetero berriak sortzen dira, orduan, hortatik ere, gai desberdinak atera ditzakegu, bestela, egutegian adierazitako egunak, Gabonak, San Valentin, ez dakit, tokatzen dana, bai? Gero, gure produktuak edo zerbitzurekin lotutako informazioa, eta azkenik ere gure enpresari buruzko informazioetatik. Adibidez, ez dakit, produktu berri bat daukagu edo sedea aldatu, nahez dena, bale? Baina hori ere jarri dezakegu. Eta listo, ez dakit galderarik baldin badazute, edo ez? Lehenengo azaia izaten da? Lehenengo azaia izaten da, normalean? Lehenengo azaia izaten da, bai. Galderaren bat, zalantzaren bat argitzeko, aprobetxatu aditu bat daukazue parean doainik. Ez? Bueno, argi da. Vale. Eskerrik asko, Noelia. Jarraian, gure bigarren hizlariaren txanda, Usoa Agirre Jauregi. Ikusentzunezko komunikazioa ikasi zuen Usoak, Goiena komunikazio taldean lan egin zuen interneteko sailean eta egun Artemaneko kide da. Bertan, kazetaritza lanak, komunikazio planak eta gidoiak egiten ditu besteak beste. Ikus dezagun bere bideo profila. Usoa Agirre Jauregi, 38 urte. Antzuolarra naiz eta Antzuolan bizi naiz. Arteman komunikazioan lan egiten dut, batez ere testuak sortzen. Nik uste dut irudiak hainbeste garrantzia hartu den garai honetan, hartu egin zaigula testua, eta testuak ere garrantzia handia du. Kaixo, arratsalde guztioi, Usoa naiz, eta oso pozik nago hemen nagoelako, pixkat urduri, baina gero akabatuko dut Arkaitz. Momentuz libre zare. Bai. Eta asko pozten naiz, Goienako lankide horiak ikusten ditutelako hemen, lehenengo lerruan, eta eskerrik asko etortzatik. Nola bete kutxa sareetan. Itxoin. Publi. Arteman kooperatiban egiten du lan, eta komunikazioko disiplina anitzetan jarduten dugu, 15 lagunek osatzen dugu lantaldea gaur egun, eta eskatzen digutena egiten dugu. Bai? Estrategia, brandina, komunikazio gabinetea, ikusentzunezkoak, diseinu grafikoa, marketing digitala, editoriala, gauza gehiago nahi baituzue jakin, arteman.eus, webgune aurkituko baituzue. Eta hasiko naiz, adi testuari, Arkaitzek eta puntuko Arkaitzek gonbidapena egin zidanean, esaten nion, baina, nik jardun idazten, eta hori bai, baina teorizatu sekula ez dutin. Nola idatzi behar den, edo, urte asko dara honetan, baina ni ere Twitterren hasten naizenean idazten, da momentu... Ostras, zer idatzi behar dut? Nola idatziko dut? Zer gustatuko zaie nire irakurlei? Zer ez zaie gustatuko? Elkarbanatuko da hashtag honekin? Edo aipatuko dut ez dakit zein? Bai? Pixka bat bueltak eman izkion nire buruari, eta lanean ere pixka bat jardu nuen artxibo lanean eta ikerketan. Eta sortu ditut 10 gomendio partekatuko ditut zuekin, bai? Oin Noelia entzuten ari nintzela, beste batzuk okurritu zaizkit, baina momentuz 10 gomendio, izan ziteken gomendio batzuk, baina ez du saltzen horrek. 10 gomendio dituzue zuekin.
bai? Lehenengoa, argi idatzi. Bai, hau badakizue, idazten duzuenok eta batez ere interneten idazten duzuenok argi duzue, hau argi idatzi behar dela, ez? Lastoak kendu, poesiak kendu eta akatsik ez. Mesedez, bi aldiz irakurri idatzi duguna, bai? Tuit bat, ez dakit nondik hasi, bai? Jazta. Ez dakit nondik hasi, bai? Ez dauka titular bat, ez dakit, jazta. Twitter hain harina da, irakurlea harrapatu egin behar dugu, ez badaukagu testua garbi, ja badoa, bai? Ondo antolatu testua, erabilite daitezke paragrafo txikiak, bai? Zuriuneek ere laguntzen dute, batzutan zuriune bat jarrita edo utzita tarte batzuk, errezago irakurtzen dira testuak, edo zenbakiak, buletak, bai? Egin duguna orain arte blogetan edo erabili dugun gauza bera, sare sozialetan ere aplikatu daiteke, bai? Lehen txar bezala jarri dut, orain, zuriune bat utzi dute eta hobeto irakurtzen da, ezta? Buletak edo pixka bat egituratu testua. Hirugarren aholku bat, akziora bideratu gure irakurlea, bai? Batzutan jartzen dugu testu bat eta lotura bat. Eta ez badiogu esaten ikusi hemen, edo erosi, edo ez dakik batzutan lotura hori nora doan, ez? Ideia ona da, akzio batera bideratzea, ez? Ez dakit, entzun hemen. Badakigu hor klikatuta, zerbait entzungo dugula. Edo bete ondorengo formularioa, bai? Ez da oso ondo ikusten, baina, akzio bat da, ez? Traolak erabili, noliak ere esan du, traolak erabili behar direla. Baina batzutan, gehiegi erabiltzen dira, eta hori ere ez da inona, ez? Irakurrerreztasuna, eta hau ez nuen bi aldiz irakurri, eta gaizki jarri dut. Bai? Orduan, ez erabili traola gehiegi, bestela ez da ezer ulertuko. Bai? Hemen adibidez. Nola Twitterren gutxi idatzi leku gutxi daukagun, batzutan hasten gara traolak jartzen testuan barruan, baina gero ez da ulertzen testua, lehenengo begira da meintzat. Eta jartzen badugu ipuak eta abildua horiek eta gutxiago ulertzen da, bai? Ez dago dana traola ez bete beharrik, igual traola batekin nahikoa da, bai? Eta irakurtzen da ondo, eta deitu dugu atentzioa gaurko egunez, eta, irakurtzen dugu, bai? Facebooken ere, erabili daitezke traolak, eta Instagramen, eta ez dago jarri beharrek leku guztietan, bukaeran jartzen dugu, pixka bat gaia aipatuz, ez? Gai baten inguruan, traola bat, eta emotikonoak. Emotikonoak laguntzen dute ere bai, testua pixkate egituratzen, ez? Orain arte, erabiltzen genituen, hori zuriuneak, paragrafoak, ez dakit, buletak, zenbakiak, baina emotikonoak geroz eta gehiago erabiltzen ditugu, eta, balio dute, mezuak gaizki ulertzeko motibo bere ematen badu, jartzen duzu, hola emotikono bat, eta, igual hobeto ulertuko da. Ikusten duzu, ezta? Adibidez, ez? Zertaz ari garen, eta emotikono bat hasieran, pixka bat, paragrafo bakoitzan aurretik, gaiarekin lotutako emotikonoak. Hau adibidez, bastakit, niri lehenengo begirada baten gehiegi iruditzen zaizkit. Ez dakizuek Twitterrerako behintzet, igual Facebooken denbora gehiago daukazula irakurtzeko, igual hobeto funtzionatuko luke, baina desberdin gehiegi, ez dakit.
zerbaitetan zentratzeko. Balio dute ere bai, testua apaintzeko, besterik gabe. Bai? Hor ikusten duzu, testua apainduta. Eta gero egia da ere bai, niri pasa izan zait, ez dakizuei, testu bat idazten dut eta emotikono perfektuaren bila pasatzen ditut 10 minutu, edo gehiago. Orduan, ez dakit zenbatereineko balio duen denbora galtzorrek, askotan, oin modan dago, eta emotikona, eta igual pasatzen dugu denbora pila bat, emotikono perfektuaren bila. Eta, batzutan ez dago jarri beharrik, ez? Aipamenak. Aipamenek mezua zabaltzen laguntzen dute, baina kontu zibile behar dugu, ez gara izan behar gogaikarriak, bai? Ze batzutan, agian, bada, eskatu gabe norbaiten etxean atea jotzea bezala, ez? Proiektu batean ez badu jardun enpresa batekin, ez zaukagu zertan aipatu bera, ez? Edo, askotan igual edabidei pasatuko zaizu, ez? Nire proiektua supertxatxi guai da, eta nahi dute alde guztietan horren berri ematea, eta aipatzen ditut berria, gara, argia, diario basko, eta guztiak, eta beti. Eta, azkenean ez naute sekula aipatzen, bai? Gaikarria zizatarekin, hori, bai. Twitterren aipatu daiteke horrela, baina horrek lekuak entzen du, ez? Eta Twitterren askotan leku falta izaten dugunez, igual hobe jartzea hemen argazkian bertan, segun zertarako nahi dugun aipatzea. Aipatzea nahi balin badugu, jendea jakitzeko zeinekin egin dugun proiektu bat, bagian biztan egotea ondo dago, baina bakarrik gure asmoa balin bada, besteek ere zabaltzea, bai, argazkian aipatzen ditugu eta horrela beraiek ere zabaltzen dute, bai? Horrela, hau guztiak aipatu ezkero, badakigu behintzet bertsiotuko dutela beraiek, bai? Eta Instagramen ere aipatu ezkero, beraiek zabalduko dute gure mezua, storyetara igoko dute, eta storyetan ere aipatu ezkero, gero beraien storyetan jarri daiteke, ez baduzu aipatzen ezin da, bai? Orduan hori ere garrantzitsua da. Ariak, orain oso modan jarri dira, eta batzuk novelak ez, baina, historiotxoak kontatzen dituzte arien bidez, ezta? Prentsaurreko bat izan duzu eta, blogean zure manifestua jarri ordez, Twitterren, venga, bata besteran ez, tuku, aria, eta dana irakurtzeko, baliabide bada. Eta gaur egun ere, galdetegiak ere balio dute, gure irakurleekin, feedback hori lortzeko, elkarrizketa sortzeko, eta pixkat jolasteko, bai? Twitterren erabiltzen dira, Instagramen ere bai, Facebooken ere bai. Oso erresa da. Galdera bat aukeratu, bigarrena, hirugarrena, zenbat denbora nahi duzun idautea, eta galderak normalean izaten dira oso tontoak ez dakit, baina ez dira oso serioak izaten normalean. Izan ere, jendeak ez ditu serio hartzen. Gu hasten bali magada Twitterren edo Instagramen gauza bat oso serio galdetzen, ez dakit, normalean ez dituzte oso serio hartzen eta ez dituzte galderak erantzuten benetan. Orduan, balio du jolasteko, ez? Komunikazio hori lortzeko gure irakurleekin eta pixka bat jolaserako. Twitter, Instagramen ere, galderak edo inkestak bai, asko eramaten egin dira. Ez? Merkadi, ez jolasten, argazki deigarri bat, ez? Pixkan parre eragiteko eta galdera batzuk. Eta, 9. esan dizu eta 10 zirela, 9. aholkua bilatu zure modua. Noeliak esan digu, estrategia bat izan behar dugula, eta estrategia horren arabera idatzi, eta edukiak sortu horren arabera,
baina bilatu zuen modua, bestela sormenik ez badugu, seguru ez dugula gure hartzaileekin, gure irakurleekin konektatuko, bai? Besteen berdina egiten badugu, seguru ez dugula konektatuko. Eta ez egin kasurik niri, bai? Zuen bidea aurkitu behar baduzue, niri kasu egiten badizue guztiok, berdina egingo duzue. Jarraitu zuen bidea, zuen proiektuak nortasuna du, sormena erabili, idatzi, ez idatzi gaizki, baina idatzi zuek nortasun propioa eman idazten duzuen horri, bai? Gauza batzuk funtzionatzen dute, beste batzuk ez, baina nik uste dute komunikazioa badala ere bai jolastea, ez? Eta gure irakurleekin jolasteak ematen dizu, komunitate bat sortzen du, eta hizkuntzak ematen du jolasteko modua. Eta segi jolasten eta sormena bultzatzen baita testuetan ere. Eta idatzi. Askotan hasierak ez dira errazak. Egiten dugu gure enpresa sortzen dugu, gure logoa, gure webgunea, estrategia, hasten gara Twitterren sortzen dugu profila, hasten gara idazten, ostras, eta ez digu inok jarraitzen, eta ostras, eta Facebooken ere esan digute egoteko, eta ez digu inok jarraitzen, eta ez digu inok erantzuten, eta, segi, bai? Segi matraka ematen, probatzen gauzak, eta egingo duzue zuen bidea, eta idatzi euskaraz. Bai? Badakit batzutan gure publikoa agian uste dugu ez dakit nongoa izango dela, baina hemen euskaraz dakigunok ere bagara nor, eta nahi dugu kontsumitu euskaraz, eta nahi dugu sareetan euskara ikusi, eta idatzi euskaraz. UMAP badakizue, UMAPek biltzen ditu txiolari euskaldunen rankinak eta egiten ditu, bai? Gaur egun 9.924 erabiltzaile aktibo daude Twitterren, noizbait euskaraz idatzi dutenak, 630.873 txio hilean zehar, eta horietatik 37% dira euskaraz. Ea denon artean pixka bat gehiago egiten dugun. Eta horixe izan da guztia. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Usoa. Galderaren bat, usuarentzat, argitzeke gelitu dan zerbait. Dan oso argi, oso ondo. Nik botako dizu. Bai, esan. Aipatu duzu nork bere modua bilatu behar duela, ez? Bakoitzak beretik eta patroi batzuk jarraitu gabe edo. Uste zu hori posible dela beste norbaiten proiektuko sareak eramaten dituzunean? Alegia, naturaltasun hori mantendu daiteke, bizitasun hori galderak egin eta erantzutekoa. Hori nik uste dut dela bezeroaren arabera ere bai, ez? Uzten dizun jolasten, edo ez, konfiantza duen zugan, jolas hori egiteko edo ez. Guri ere askotan, proiektu ezberdinetan aritzen gara gu ere, ez? Beste batzuendako idazten, ez? Sareetan. Eta nik uste dut konfiantza hori lortzea ona dela, lehenengo esatea eta erakustea, ez? Begira beste batzuk nola egiten duten, edo begira, igual horrela egin ezkero, probatuko dugu horrela, edo, igual proaktibatasun hori landuta, konfiantza baldin badago bezeroarekin, ez? Eta nik uste dut eskatu daitekeela sormenerako leku pixka bat. Ze askotan, bezeroek ere, igual ez digute esaten, baina igual nahi dute, bai? Beste zerbait probatzea, edo sormena pixka lantzea, eta nik uste dut probatzea dela, eta komunikazioa izatea bezeroarekin ere, bai. Posible da, beraz. Bai. Beste galderaren bat. Bai, ni zalantzak ingatu naiz. Esan dezu Noelia entzuten ari zinen bitartean beste gako batzukin edo gomendio batzuk etorri zaizkizula burura, ezin dut galdetu gabe geratu. Egia esaten badizut, ahaztu zaizkit. Utxa ez, kutxa utxa dakazu bantxe. Kutxa daukatu momentu honetan, eta, nortasuna sarean.
traola. Baina ez, sortu zait, egisa da, sortu zait besteren bat, baina gero Noeliaren aurkezpena berriz birpasatzen dudanean, igual, botako dizut. Hori da. Oso no, beste galderarik ez dago behintzat, bai, hortik beste bat. Bai, zan aipatzeagatik ez dakite eduki bera partekatzeakoan, sare sozial mota bakoitzean nola egin, ote dagon gakoren bat, edo hori, askotan igual Facebooken, Twitteren eta Instagramen berdin jartzen da mezua, baina igual ez da komeni, eta komeni da bakoitzean jakitea zein izan daiteken sare sozial bakoitzaren bereizgarri bat, edo. Hombre, nik uste dut... Eske justo jotu zutan. Ezberdindu behar dela, ez? Testua bakoitzerako, bai, Twitterren dauku testu kopuru jakin bat, hitz kopuru jakin bat sartzen da, hor sartzeko idatzi behar dugu, Facebooken ja egin genezake, titular bat jarri genezake, ez dakit pixkat egituratu testua hobeto, eta Instagramen ere, dagona dago, ez? Horre ezin da testu asko egituratu, ez dakit, azkenean da ikustea bestek ere nola egiten duten, eta zuk seguru jarraitzen dituzula Twitterren beste batzuk ondo egiten dutenak, eta gero ere bai probatzea, ez? Eta nire jarraitzaileek noiz partekatzen dute gehien, ez? Hola idatzi dudanean, titular bat idatzi dudanean, traola batekin eta titular bat, eta gero zureunea utzi, eta gero idatzi dudanean mezua, orduan partekatu dute gehien, edo jazta titularra bakarrik, edo pixka bat, sare sozial bakoitzean, pixkate zure jarraitzeien arabera ere ikertu, ea nola egiten duten, eta zerrik duen arrakasta handiena, ez? Nik uste, ni ez naiz ausartzen ematen, Twitterren horrela idatzi behar da, Facebooken horrela idatzi da, Instagramen, eske gero egiten du bakoitzak nahi duena. Eta batzutan funtzionatzen du, esaldi bakar batek, ez dakit, Factbox jarri zeban abeslari honek, eta, zabalduzan ez dakitzen bat. Ez traolaik, ez aipurik, ez ezer. Azkenean, jarraitzaile pila bat balima dituzu, eta momentu horretan, justo, jende pila bat balima dago hori pentsatzen duena, zabalduko da. Ez dakit. Ni ez naiz ausartzen esaten nola idatzi bakoitzean. Interneten daude, gomendio pila bat horren inguruan, bai? Twitterren nola idatzi, Googleen. Nola idatzi Twitterren? ¿Cómo escribir en Twitter? Facebooken. ¿Cómo escribir en Facebook? Baina, jarri genitzazke gomendio horiek edo gureak sortu, bai? Oso, no? Beste galderaren bat. Listo ba, halaxe utzi dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai. Izlarien tarte hau amaitu ostean, azken egunetan, sareetan edatu dugun egoera bat gerturatu nahi izan dugu Koldo Mitxelenara, akaso batzuegia ikusiko zenuten, ea zuetako batek horrelako zerbait bizi izan duen inoiz. Eskerrak hemendik, Barretartiako Idoia eta Mirariri bideoa egiten laguntzeagatik. Eta jarraian bigarren zatian sartuko gara, mahai inguruan. Beraz, 3 partaidei igotzeko eskatuko dizuet. Eta mahai inguruaren dinamika ere azalduko dizuet. Hasteko partaide bakoitzarekin solasaldi txiki bat izango dut.
Eta guztiekin hitz egin ondoren, berriro ere galderak botatzeko tartea irekiko dugu. Gogorarazi ere, Nortasuna sarean tragola erabiliz, sarearen bidez, galderak botatzen badituzue, ona ere ekarriko ditugula. Hasteko, Jone Bengoa Urizarrekin hasiko gara, beste hainbat lanean ari zara, oraintxe bertan, baina bitartean Sastraka proiektuan zabiltza ilustratzaile bezala, eta bideotxo bat prestatu dugu zu hobeto ezagutzeko. Jone Bengoa Urizarre. 23 urte. Eibartara. Oin nabil nire enpresa sortzen, diseinu industrialeko enpresa berri bat sortzen, haien deitzen dana. Emate ditut klaseak bai Mondragon Unibertsitatean, artistikako klaseak, eta ilustratzailea naiz, eta nire proiektua Sastraka ditu da. Testuari adi egon behar gara, gehien bat aditzera ematea nahi dugun hori aklaratzeko, nire ustez. Bueno, Jone, oraintxe ikusi egun bideo honetan, aipatzen zenuen, testuaren bidez, irudiak esaten ez duen hori argitu nahi izaten duzula, zure argitalpenetan. Zergaitik da hau beharrezkoa? Vale, bueno, kaixo da niri. Ni ilustratzaile naizenetikan eta ilustrazioak konpartitzen ditudanetikan lehen be komenta dute hori, baina ilustrazio horiek sare sozialetan edo zeinek alditzu konpartidu, edo zeinek aldau ikusi, edo zeinek aldau jaso. Orduan oso importantea da, nik benetan aditzera ematean nahi dudan hori oso argi gelditzea. Esan duten bezala, norbaitek aldau hartu modu batean, beste batek beste modu baten, eta nik benetan pertsonaiek ulertzea nahi duten hori oso konkretua da. Orduan, testu erabiltzen dut gehienetan hori ondo ulertzeko. Eta gertatu zaizu noizbait gaizki ulerturik gertatzea, edo mezu batzuk nahi zenuen moduan ez ulertzea? Bai, ez guztiz justo kontrako ulertu dutena, baina bai konpartidu izan dela ilustrazio bat baino gehiago beste testu batekin, ez da justo nik azaldu nahi nebana edo azaldu nahi neban puntutikan ikusita justo irudi hori. Bigarren galderan, sortzaile izan da, modan dauden tresnen ezaugarriek zure lana baldintzatu dute, alegia tresna horiek eskaintzen dituzten formatuak, mugak, lehen aipatu dugu, karaktere kopuruek, eta bar, nolabaiteko mugarik jarri dizute sortzeko garaian? Bai, nire kasuan muga gehiago da irudi aldetikan. Irudia konpartitzen da formatua izan behar da konkretua, Instagramen itzen dut gehien bat, nire lanak gehien bat Instagramen konpartitzen dira, eta ontxeia ez, baina hasiera baten karratuak zidan irudi guztiak, eta karratuan ilustrazio bat ditzea oso raroa da. Inork ez dau karratuan ilustratzen, ez? Orduan, oin aldatu dutena formatu asko sobeto, baina hasiera baten bai formatu hortara egokitu behar ginen, bai argazkiak ateratzeko irudiak beraiek bai konpartitzeko, eta arazo gehiago hortikan. Ja, testua sartzeko momentuan esain beste, azkenean irudia kalako garrantzia, baina bai horti bai. Eta demagun zu sortzaile izan da, gaur egun erabiltzen ditugun tresna ohikoenak edo, gainbera bat jasaten dutela, eta bestelako tresna batzuk erabiltzen hasten garela. Esango zenuke zure sortze prozesu hori edo berriro aldatuko litzatekeela tresnekin batera? Nik uste sortzeko prozesua ez, baina konpartitzeko prozesua bai. Azkenean, Instagramekin hasieran gertatzen zen bezala. Igual irudi bat itzen dozu, eta gero egotkitu behar dozu irudi hori digitalki karratua izateko. Eta hori ondo gelditzeko. Orduan aldatuko bazan bebai konpartitzeko modu edo herramienta hori bebai modu berdinean, nik uste dut izango zara. Hiru kasuetan ekarri ditugu zuen benetako argitalpen batzuk, eta gustatuko litzaiguke azaltzea bakoitzean ze elementu erabili dituzuen, zergaitik tratatu dituzuen modu ezberdinetan, eta zure kasuan Instagrameko argitalpen hau eta Facebookeko beste hau ekarri ditugu. Bale, azalduko pixkat. Gehienetan, kasu honetan ikusten duzue bai Instagram eta Facebookeko argitalpenak direla,
kasu honetan Facebookeko argitalpena Instagrameko berdina da. Osea, askotan itzen dut Instagramen zeo zer idatzi eta Facebooken exactamente berdina konpartitu. Da, nire lan itxeko modua, azkenian Facebook asko bez ez todalako erabiltzen, eta, bueno, errazteko lana eta errez hau itxeko. Ikusten zuen, bueno, en plan, ingo dugu, 7 ezberdintasunak zentu dien ikusi, ez? Ikusten zuen berdintasun handiena, dira, traola gutxi erabiltzen dituela, gaina bukaeran, eta oso generikoak diala. Pixkat, gaian inguruan itzen dau berba, baina gehiagi bez. Eta erabiltzen ditut, ikono bezala landaretxo, oiek kasu hontan eta gehienetan hizkuntzak bereizteko. Segatxik landareak, bueno, sastraka bezala, nire izena marka izena edo ilustratzaile izena edo berdin jatazelan ditu sastraka da, orduan, bueno, landaretxuek hor zentua dakate, gustatzen gata bai zelan geratzen den, tono konkretu bat hartzen dago bai testuak, ez? Eta hizkuntzak bereizteko erabiltzen ditut. Eta beste desberdintasun hori ikusiko zuena da bai, segatxik hizkuntzen ordena desberdina, segatxia desberdina. Bueno, lehenengo kasuan ez dau irudian bertan testurik, orduan, holan ez danetan, saiatzen naiz lehenengo euskeraz idazten, gero gaztelaniaz, eta ja, gero gogo baldin badakat eta momento baldin bada, inglesez bai. Eta kasu hau hori izango zen. Eta beste kasuan, irudiak berak testua dakaniz eta gaztelaniaz danez, gaztelaniaz azten naiz testua idazten, eta gero euskarara behitzultzen dut. Ez da beti izaten testu berdina, euskaraz eta gaztelaniaz. Batzutan euskaraz modu baten idazten dut, gaztelaniaz eta gana zenturik, edo askotan gertatzen da bai, hitz joko konkretu bat erabiltzen dudala hizkuntza baten, eta orduan beste hizkuntzan ezin da erabili hitz joko berdina ez dakalako zentzurik. Orduan, bueno, fiskat horiek izango zian ere idazteko moduak, eta nire marka edo idazteko modu pertsonal hori. Ondo, nik uste argi gelditu dela. Ekarri ditugu ere beste bi argitalpen, benetakoak zureak, aipatu zen igulako kasu honetan, kasu hauetan espero gabeko bateko arrakasta izan zutela, eta arreta eman digu justu bi kasuetan mezuak irudiak baino garrantzia handiagoa daukala edo. Kasualitatea da? Ez da kasualitatea, eta gonaiz pixka pentsatzen horren inguruan, galdera heldu zitzaidanean. Eta gainera izan zen, oso kasualitatea ez hartu neban zerbait, dedikatzen naiz ilustraziora, ez? Eta ilustrazioek denbora asko marza, ilustrazioa pentsatu, egin, editatu, bueno, prozesu badaka. Hau izan zen, tinta hartu, idatzi, bueno, lehenengo ideia auki, tinta hartu, idatzi, argazki atera, eta, bueno, editatu pixkat igotzeko, fondo barik, eta igo. Eta hau izan, kriston arrakazta, gaina faio oso handien nebala, irudi bat igotzen dozuenean, firma jarri, bale? Igo nebanean zekan firmari, konpartidu zen pila bat firma bari bebai, bueno. Eta asko konpartidu zen. Eta pixka pentsatu dutenen inguruan, eta segatxik izan lehike hori. Askotan esaten da, irudi batek 1000 hitze baino gehiago balio da bela. Baina hartzen badugu ditugu hitzak, eta irudi bilakatzen baditugu, alderantziz gertatzen da. Kasu honetan oso klaro dauze nahi dan esan, irudi batek ezin da hori esan, eta asko konpartitzen da, azkenean irudi bat bezala daulako jarrita, eta irudien era honetan funtzionatzen dago. Eta bi kasu hauetan oso puntu konkretuak izan zian, eta asko funtzionatu dago. Eta pixka bat osatzearen, imaginatzen duzu irudiak igotzea posible ez den sare sozial batean parte hartzea? Sastraka bezala ez. Azkenean, hortikan itxen du nire lana eta konpartitzen dudana, sastraka bezala da. Baina marka, bueno, kasu honetan sastraka dalako marka bat, baina ez da saltzeko itxen dudan lan bat. Gero, bebai salmentaren bat egoten da hor marka eta lan guzti hori babesteko, baina ez da saltzeko plataforma bat, Instagramera igotako dana lana da, baina ezaren truka itxen dudan lan bat, igotzeko eta konpartitzeko eta kasu honetan oso mezu konkretuak jendean gana heltzeko. Orduan,
alderantziz esango bazan, benetan marka baten ideiak neko banean zabaldu eta hori guztia bai, jungo nintzen, pues, Twitterren egongo bazian irudirik, Twitterre erabiliko neban hortarako. Ondo, eskerrik asko. Jonekin jarraituko dugu, Jon Ordóñez Garmendia. Kaixo, Jon. Kaixo, arratsalde on denoi. Kazetaria zara, Jon. Egunkarian lan egin zenuen duela urte batzuk, berrian jarraitu zenuen ondoren, eta eraldaketa digitala bizitza tokatu zaizu bete-betean. 2011 urtetik internet saieko burua zara berrian, eta, bideotxo baten bidez, pixka gehiago ezagutuko zaitugu. Jon Ordóñez Garmendia. 42 urte. Beasaindarra naiz, baina Ordizian bizi naiz. Berrian egiten dut lana 2003ko ekainetik, eta webuneko saian nabil 2011tik, eta horko ardura naiz, webuneaz arduratzen gara eta sare sozialetaz. Gaur egun geroz eta irudi gehiago ditugulako inguruan, eta testua geroz eta beharrezkoagoa delako irudi guzti horien artean xehetasunei erreparatzeko. Lehenengo galdera, kasu askotan gaurko jardunaldiaren gaia izaten da arazoa, ez? Kutxa hutsa, ez daukat testurik, zer sortuko dut, eta justo zuen kasuan, iruditzen zaigu, kontrakoa gertatzen dela. Kazetariok daukazuela eduki mamitsu eta luze bat askotan, baina sarean ordea azkartasuna eta laburtasuna bilatzen direla. Nola bilatu oreka? Kaixo, arratsaldeon. Oreka hoi nik uste berrian kasun saiatzen gela zentzu komuna batezen nabarmentzen. Eta nik uste sare sozialeta zaiganen sekula ez dala alferrik esatea pixkat zentzu komune erabili behar dela. Berdin du erabiltzaile pertsonal bezala idatzi, edo enpresa bezala, edo beste edo erakunde bezala, ezta? Nik uste horregatik batzutan gertaliteke oso perfil serioa izatea. Nik uste gauzai balorea eman bartzaiela, eta gaur egun interneten eta sare sozialetan perfil serio bat izatea ere, badu horrek bere balioa. Nola orekatu? Kontutan hartu behar dana, eta lehen esaten unakin lotuz, sare sozialak guretzako badirela bide bat gure edukiak irakurleari helarazteko, baina sare sozialak badirela bere horretan gure ispilua, gure marka. Guk berrian orrialde batean edo interneten idazten dugunean baditugu arau batzuk eta estilo bat, eta sare sozialek ezin dute hortik kanpo egon. Ze azkenen jendearentzako berria ez da bakarrik papereko kabezera bat, hori bada, baina baita webune bat eta jende askok ezagutzen gaitu Twitterreko perfilarengatik edo Facebookeko perfilarengatik edo Telegram, eta orduan pixkat hor logika bat edo zentzu komun hori mantendu behar da. Nola orekatu? Nik uste guk saiatzen gara gure irakurleak ahalik eta gehien ezagutzen, jakiten zeintzu diren beraien batez ere interesguneak, eta jakiten, naiz eta uniberso oso zabala eta anitza izan, gu ikusten gaituzten modu horretan, noraino hartu ditzakegun guk lizentzi batzuk gerturatzeko edo informazioa ematerako garaian. Lehen aipatu dugu, egunkariaren garaitik lanean zabiltzala arlo honetan, eta interesgarri iruditu zaigu eraldaketa digital hori bizi izana, ez? Antolaketa aldetik ze aldaketa ekarri ditu berrian eraldaketa digital honek? Momentu honetan gaude eraldaketa prozesu bete-bete baten. Diozun bezala, ni 77koa naiz, beraz nik unibertsitatetik atera nintzen justu internet delako gauza bat bazegoela ikasiz. Baina, egunkarian gogoratzen naiz nola zegoen ordenadore bat internetarekin,
eta kola egiten genuen, ordenadortan sartzeko, batzean iserita, da beste bost agian, hor kola egiten, kafe bat hartuz bitartean, libratu eta horrea iritsi arte ez. Garo, zer aldatu da, dena, gaur egun interneta, daukeu bakoitzak hemen bere poltsikoan, eta baina, pixkat, azken urte hauetara etorrita, berria da papereko erredakzio bat izan da, tradizionalki, baina ja 2003-tik webune bat batzuen, sare sozialetan Twitterren lehenengo hasi ginen bide bat egiten, eta nabarmenduko nituzke pixkat erantzuterakoan 2014an, 2014 arte webunean geunden 2 pertsona, eta 3, arduradun bat, pixkat beste lan batzuetaz ere arduratzen zena, eta 2 pertsonak 2 kazetari, eta guk idazten genuen dena interneten. Berdin zuen Irani buruzko albiste bat izan, edo realari buruz, edo azkeneko antzerki obraren estrenoaz. 2014an erabaki genduen horrik etzuela inungo logikarik, bidali kazetari bat agerraldi bat kubritzera, eta beak idaztea paperean, eta interneteko albistea guk idaztea agerraldi horretan egon gabe eta zer esan duten entzun gabe. Orduan horrela erabaki genuen, albiste baten prebizioa egiten zenean, alegia bezperena esaten genuenean, albiste honi emango diogu zutabe bat biharko egunkarean, emango dizkigu 4 zutabe, emango diogu faldoi bat, erabakiko genuela, hurrenguna interneten nola emango dugu, nork sartuko du, eta noiz idatziko dugun, ez? Beraz, egin genuen jauzi txiki bat, pixka, askotan jauzi hauek egiten diren bezala, pixka beldurrez, lotxaz, pixka, tanteatu, reakzioko, papereko reakzio batean, dinamikak eta ohiturak oso fuerteak dira. Jendea sartzen zen ordu bitan lanera, eta hori, ezin zen joan esan nahizu, 10etan joan agerraldira, eta joan beharren bazkaltzea etxea, da zagizer, ez etorri reakzioa ze interneten idatzi barrezu. Ordu, baina, hasi ginen jauzi txiki bat emanez, gai batzuk aukeratuz, eta iaz, orain, bedera 2019an, udazkenean, eman dugu, nik uste, jauzi nahiko definitiboa, nahiz da, eman beharko ditugun gehiago ere, nolabait esateko, gai guztiak sartu barria interneten eta paperean. Eta kazetariek sartu barri dituzte interneten eta paperean. Eta ezin baldin badute eskatuko dute laguntza, guri edo beste kazetari batzuri, eta 9etan sartzen denak atxaldeko 5etan atera egin behar du erreakziotik. Zoi oso gauza garrantzitsua da. Bestela, interneten kontu honekin, pasatzen zaigun, goizoko 10etan, agerraldi batera zijoanak, eskatzen ginen etorri erreakzioa idaztera, eta, gero ja, etxera joan beharren hemen gehatzen zen, eta atea ziren gaueko 9etan. Eta orduan hor, ingendun gogoeta bat, pixka jarriz, kontziliazioa, hainbat gauza faktore pertsonale bai, pixka oinarrian jarriz, eta hori, lantxandak ezarri ditugu, goizez daude batzuk, beste batzuk atxaldez, goizean joaten denak atxaldekoari uzten dio testu bat idatzita, moldatu behar badu esaten dio nondi joa behar duen, eta pixka torta, eta kazetari ezari naiz, baino baita horrek ere egiten dio redakzio osoari. Ze, guk badaukagu euskera talde bat, zuzentzaileak, eta lehen irakurtzen zituzten papereko, zuzentzen zituzten papereko artikulu guztiak, eta orain interneteko artikulu guztiak ere bai, horiek ere goizeko 9etan haste dira laneran. Beraz, lehen sartzen ziren atxaldeko 3 aurrera, eta horiekin batera baita diseinu taldea. Ze, kazetari batzuk goizean hasteaz gain, interneten, denbora badute, hasten dira, papereko maketak egiten, eta horientzako, zerbitzu guztiak, erredakzioko zerbitzu guztiak egon behar dute goitzan ere modu aktiboan lanean. Zurekin jardunaldia baino lehen hitz egiten aritu ginenean, aipatu zen egun bideogintza bereziki jorratzen zabiltzaten lan bat dela, arlo bat, hobe esan da. Zein presentzia du testuak zuen bideoetan? Badakigu bideoetan testua txertatzeko modu anitzak daudela, zein da zuen bidea? Hain justu, eta pixkat, jardunaldi hau eta zitzen genuenean, nik uste badela gauza interesante bat, eta da testuaren presentzia, eta nun eta bideoetan. Ez goindala urte batzuk, guri esaten ziguten, papereko egunkari bat izan da, jendeak ez du irakurtzen, jendeak ez du irakurriko, eta esaten, bizkat, gure gogo eta hauek hortik abiatu ziren, esaten zigutelako, ez 5 urte barru, da 5 urte barru zan 2017, ez da papereko egunkarik izango.
aldatu ze, ja, ez da egongo. Eta bueno, gaur da momentue iruditzen zaiguna, da pixka Jonek esan donatik jarraituz, gaur egun egia da ikusentzunezko munduak pixkat nagusi dela komunikazioan eta sare sozialetan, baina bai iruditzen zaigula pixkat beharrezkoa xehetasunei erreparatzeko edo gauzak ondo ulertzeko pixkat zure enfokea zein den edo zer esan nahi duzun adierazteko testua erabiltzea. Guk orain arte beti erabili izan dugu bideoetan ofa hotsa. Ofa hotsa, pixkat hori zelako lehen genituen ereduak horiek zirelako, ez? Gaur egunen ikusten baduzu bideo bat, dago irudi batzuk, eta gero norbaitek kontatzen dizu ahotsez bere notizi bat edo eduki bat. Gu gero, guain dela urte batzuk, hasi ginen ikusten Facebooken funtzionatzen zutela ahotsik gabe testua irudiaren barruan zeramaten bideoak. Eta konturatu ginen, eta askotan, eta zuek ere ikusiko duzu, eta askotan sare sozialetan balio duenak da inguruko jendeak zer egiten duen ikustea. Ni trenez joaten nintzen egunero Andoñera, eta ikusten nuen, jendea bideoak ikusten zituela, baina kaskoak jantzita ez. Eta askotan, ikustezu Facebooken bideo bat, eta ikusten duzu diela irudi batzuk, eta entzun beharren irakurriten duzu zergatik. Lehen ez bezala, gaur egun bideoak ikusi ditzakegulako trenean, ikusi ditzakegu liburutegian, ikusi ditzakegu hemen guri entzuten gaituzen bitartean ikusi dezakezu bideo bat, baina beti ezin duzu agian audioa aktibo mantendu, edo ez duzu nahi. Ez ikusteko edo beste dozein arrazoigatik. Orduan, letra izkiak sartzerena, testua sartzena bada modu bat, nolabait errazteko bideo horren konsumoa. Eta gu pixkat azken aldian hortik jo dugu, laburtu dugu desente bideoen formatua, lehen bideo luzetara joatzen genuen, orain kostatzen zaigun arren saiaten gara alik eta gehien laburtzen, minutu bat, sekula ez dugu egiten minutu batekoa, baina hori izaten da helburua, 2 minutukoak, eta tarteka bai egiten ditugu bideo luzeagoak, baina bideo labur horietan iruditzen zaigunak sare sozialetan funtzionatu dezaketen horietan, normalean ja testua jartzen dugu, horrexegatik ez, norbait baldin badago bere sofan familian, nahi badu bideoa ikusi dezake osorik ez irudiekin bakarri, baita testuarekin audioa aktibatu gabe. Eta imaginatzen dut horrelako kasu askotan izango duela lotutako artikulu bat edo ez, informazioa osatzen duena, nola egiten duzue bideo hori idatzizko artikuluarekin lotzeko? Gu printzipioz lehen komentatu dut, lehen gure oinarrian beti egoten ziren papereko prebisioak. Biharko egunkarian, etziko egunkarian zer sartuko dugu, orduan bihar gai guzti hauek dauzkagu, eta lantzen ditugu pixkat prebisio horiek, ez? Gaur egun, esaten dugu ez dira papereko prebisioak, dira prebisio hutsak. Horretz esarra nahi duen, prebisio bat izan litekela telebistarako bakarrik, telebista, berria telebista zari naiz, izan daiteke webunerako, izan daiteke paperako, izan daiteke hiruetarako. Normalean, prebisio bat, bilera bat egiten dugu, pixkat dauzkagun prebisioekin, da esatu dugu, gai hau jorratuko dugu, berria telebistaren taldean lan egiten dugunok, gai hau interesgarria izan liteke bideo bat egiteko. Gai hau berriz baztertu egingo dugu. Gai hau agian aurrerago helduko diogu, beste lanketa bat dakarkigulako, ez? Eta orduan egiten duguna da, normalean kazetariarekin hitz egin, naiz eta papereko egun artikularekin edo webuneko artikuluarekin batera publikatu bideo hori, aurretik guk hitz egin dugu kazetariarekin eta nolabait galdetu dugu zeintzu dira gakoak. Normalen, lehen esan duan bezala guk kazetariaren gana jotzen dugu pixkat gidoitxo bat egiteko. Eta orduan, iten duguna da pixkat ideia nagusik, 10 ideia nagusi, saiatzen gara gehiagiz luzatzen, datuak baldin badauzka albiste horrek saiatzen gara datuak sartzen, orain, pixkat aire gara infografia interaktiboa edo pixkat sartzen bideoetan, pixkat are eta erakargarriago egiteko, baina hori datuak baldin badauzka, datuak pantalla gainean jartzen ditugu, eta gero guk bideoi sareratzen dugu,
eta gero baiten deuna da lotura bat jarri webuneko artikulora. Beti gehiago jakin nahi duenak, interesgarria iruditu zaion horri, ematen diogu bidea nolabait, sakontzeko beste irakurketa klase batean. Jonerekin egin dugun moduan, argitalpen batzuk ekarri ditugu, berriakoak, eta zuen kasuan 4 argitalpen ekarri ditugu, hasteko Twitterrekoa eta Telegramekoa, nabari delako bereziki erabakita daukazuela bakoitzean formatu berezitu bat jorratzea edo erakustea, orduan gustatuko litzaiguke azaltzea kasu bakoitzan nola egituratu dituzuen. Bai, hemen lehenik eta behin daukagu gure txio bat. Berrian Twitterreko kontue jarraitzen baduzu, ikusiko duzu botatzen digutula txio pila bat egunen zehar. Orduan, txio guretzat Twitter da nolabait sare sozial informatibo puroena. Guk badakigu Twitterren botatzen badugu langabezia igo da Euskal Herrian ez da ezer, horrek ez dituela bertsio asko izango, baina edabide bezala iruditzen zaigu guk eman behar dugula hori. Beste batzuk ematen dituzte gazteleraz eta guk euskeraz eman behar dugu hori. Naiz eta jakin, inorrek ez duela bertsiotuko. Baina horrek ere ematen gaitu, eduki asko sartzera Twitterren, eta gero, egia da, txio batzuekin, bai egiten duguna da lanketa berezia. Hau adibidez da, presoen urtarrien 11 ez? Bai, egintzen presoen aldeko egintziren manifestazioak, eta pixkatola, nabarmentzearren, hemen ikusten duzue, nolabait hemen gu arreta, erabiltzailearen arreta bereganatu nahian, nolabait jarri dugu, irudia. Hau ez da ohiko txio bat. Hau ez da egunen zehar botatzen ditugun dozenaka txio horietako bat. Hemen erabiltzen dugu irudia, erabiltzen dugu argazki bilduma, erabiltzen dugu bideoa, naiz da batzuetan bideoa hemen egon, edo bideoa webunean egon. Orduan, jarri dugu hau atentzia gure ganatzeko, eta gero, lehen aipatu duten bezala, argazkiak, bakegileak, eta hemen aprobetxatu dugu bakegileen Twitterreko kontua aipatzeko. Hashtagak guk erabiltzen ditugu Twitterren asko, edo gure joera da erabiltza bintzat, batzutan aztuko zaigu edo despistatuko gara. Eta hemen dago gauza bat, konturatzen bazarete, eta nik uste, igual badela gauza bat guretzako oso erabilgarria, eta da labur.eus. Lehen bazeon beste, nola zen? Bazeon beste modu bat URL-ak laburtzeko, baina gaur egun labur.eus daukagu. Zergatik, gu hasi gara, gure txio guztietan etiketa batzuk sartzen, gero analitikan jakiteko Twitterrentik jasotzen ditugun bisitetatik zenbat diren guk sortutakoak. Hau izan daiteke, honek ekarri zagu trafiko jakin bat, baina gero, erabiltzaileek zuek sartu dituzulako horrelako txioak, etortzen zaigu kanpotik trafiko gehiago. Orduan, etiketa horiek erabiltzen ditugunez URL-ak bihurtu zaizkigu oso narratxak. Kaso honetan izango da URL-a izango zen berrie.eus, zenbaki bat, eta gero orain titularra, albisten titularra zakitzen izango zen, eta gero etiketa luze bat. Orduan, narraskerioi saiesteko erabiltzen dugu labur.eus sare sozial guztietan. Orduan, labur.eusek ematen dizu aukera zuzenean URL luze bat mozteko, laburtzeko, eta gaina bat dizu aukera personalizatzeko. Kaso honetan, nik uste jarri gendula sartugun URL-a eta esan genion, emaiozu izen hau, berria beti jartzen dugu hasieran, azpiko gidoia, orain azpiko gidoia presoak. Imaginatzea hori izango zala, izalako pixkat manifestazio horien leloa. Ikusten duzu hemen, argazkia sartu dugula, batzuetan URL-ak berak ematen digu, sartzen digu argazkia, baina zuzeneko bat egiten ari ginen, eta baloratu gendun sartzea argazki hau, eta nolabait hemen gero aipatzea sara herritarra eta etxerat. Orduan pixkat hau da, gure txio kompleto baten pixkat radiografia. Hemen ikusten duzuena, hau da Telegrameko kanala udazkenean abiatu genuen, eta lehenengo biztara zer beritzen ditu, hemengo emotikono famatu hauek.
ez? Gu Twitterren ez ditugu emotikonak erabiltzen. Indeu saiekara bat probatu deu, ze askotan, Twitterren, sare sozialetan gauzak probatzen ditugu, da gero baloratzen dugu. Gustatzen zaizkigun, ez pixkat, ez dauzkagu daturik, baina, bai erabiltzaile bezala edo, ez, jasotzen dugu pixkat feedback hoi, ez? Haizu, Twitterren ez ditugu hain errez hartzen, baina Telegramen bai. Zergatik, seguruna Telegramek WhatsAppekin antza gehiago daukelako, eta, WhatsAppen oso ohituta gaudelako emotikonetara. Bai 12 urteko aurrak, eta baita 70 urteko helduak ere, ez? Eta orduan, hemen ikusten duzu labur baita erabiltzen deula, arrazoi berdinagatik. Bestela, hemen URL-ak asko luzatuko litzaizkiguke, eta gaina asko narrastuko lukete hemengo mezu hau. Beste sare sozialeta pasatzen bagara, hau da Facebookeko gure post bat, eta hemen ikusten duzue, erabiltzen ditugu emotikonak, baina gutxi. Osea, guretzako Facebook, eta guk Facebook egin akatsa handi bat egin genuen, Facebook urtetan erabili genuen Twitter bat balitz bezala. Eta egin genuen kristanan kasartzea, ze gaina Facebookek zigortu egin gintuen, pixkat zerrenda beltzatan da sartu ziguten ikustutelako modu automatiko baten sartzen genitula. Gu garai baten albiste bat sartzen gendunen, genitun bi klik txiki da Twitter eta Facebook. Ematen genion da zuzenen egiten genitun bidalketa zuzena. Facebookentzako, indezakezu sakrilegia ondina, ez? Tratatzea beha modu automatiko eta robotizatu baten. Orduan, aldatu gendun hori, eta segin ja pixkat edukik beste modu batea sartzen. Sartzen ditugu emotikon hauek, Twitter oso informatiboa dan bezala, Facebooken saiatzen ja nolabait gertutasun pixka bat bilatzen. Eta Twitterren botatzen ditugu txiopia bat, Facebooken 12 albiste dola botatzen ditugu egunen, ez dira gutxi, baina gu generatzen dugun informazio volumenentzako, pilo bada. Oso hautaketa handia da guretzako. Orduan, kasu honetan, grebai buruzko iritzi artikuloa jaso gendun, ostiralean elako Mitxel Lakuntzana sartu gendun, atzo Igor Arroiona, eta, egin gendun emotikona bat, aipamenak, saiatzen gehabeti erabiltzen, bi arrazoiengatik, batetik bertsiotzen bagaituzte edo konpartitzen badute gure edukia, kasu honetan, Lab sindikatuko community managerrak edo, iritsiko gara Lab sindikatua jarraitzen duen jendearen gana, eta teorian hoiei interesatuko zaie hemengo artikulu hau. Eta beste arrazoi bategatik ere, da nolabait, jendeari jakinarazteko berrian lantzen ditugula gai hauek. Ze askotan pasatzen da, kasu honetan ez, bidaldu zigutelako iritzi artikulu bat, baina eragile batek prentsaurreko bat ematen badu, eta baldin badaude Diario Basko, Deia, Deia Noticias, gaztelerazko edabidek, eta gero, telebistak eta irratik, gu hoien alden oso txikia. Orduan guri bai interesatzen zaigu txio bat edo post bat idazten daunen aipamen aitea, gu bai hemen gaude. Gu jungea, eta gaina landu deu zuek esateko zenuten hoi. Orduan hori da Facebookekoa, eta azkenik hau da Instagramekoa. Hemen Instagramen, hau da bideo bat, eta hemen ikusten dezuen nola sartzen deun testu bideo egin duen Euskal Preson radiografia moduko bat, zenbat preso den Frantziako kartzeletan, zenbat Espainikotan, kilometrok, aurrak, gaixok, eta ikusten duzu hemen, testu hemen jarri gendun bideoa ikusten dezaken, eta jaso mezu guztie, ez zeukan ofik. Eta hau da Instagrameko, bideo Instagramen sartzen ditugu bai argazkik eta bai bideok. Instagram TV-n sartzen ditugu eta gero gure post hauetan agertzen da. Ikusten duzuenei gustatzen zaitela, aukeratu dute. Eta gero hemen sartzen dugu hau, baina hemen ikusten duzuen bezala, hemen testuan ere sartzen ditugu datu horiek. Guretzako, lehen komentatu gun bezala, ikusentzunezkoen zirimola bat badaukagu gaur egunean eta bideo pila bat, eta segurenak gu baino gehiago jende gazteak bideetara joko du, eta guzti horretan guretzako edukiak
importantea dira mezuak edo esan nahi duguna. Eta horretarako, joan etorri edo zea guzti horretan, gauza hauek idatzita egotea guretzako bada importantea. Norbaitek erreparatzen badio, hor dago, ez daukazu bideoan aurrera da atzera egon beharrik, hau hemen dago, hau da bideoaren aurkezpena. Edukia barruan dago, baina aurkezpena hau da. Eta gero, hemen ez da ikusten, baina Instagram storiesak, Instagramen gaur egun batik bat storiak erabiltzen ditugu, edo baliatzen ditugu, gaur bertan paperan artikulo bat, terrazetako berogailuekin, debekatu, ez debekatu, eta erabaki dugu, gai hori story batea eramatea. Zergatik, jende gazteak Instagramen batez historiak erabiltzen ditugulako. Aurreko udan, urtero berriara etortzen dira beka praktika egitera gazte taldea handi bat, eta beti galdetzen duzu, zein edoka Twitter? Inorrek ez da altxatzen eskue. Facebook eta 2-3, 15-20 lagunetik, 2-3. Instagram, ia denak altxatzen dute eskue. Eta Instagramen ze ikusten duzuen horma edo storyk tanak iteizue. Storyk, hormak, jende gaztentzako, Instagrameko horma hori ere ja pixkat pasatuta dago. Eta guk storietan saiatzen gara, horrelako historia guretzako jakin beharko lituzketenak gure irakurleek edo gure erabiltzaileek edo gazteek horra eramaten pixkat beraiengana heltzeko. Oso ondo, ulertuta. Eta azken galdera bat, zuretzat, Jon, Traolak, hasierako hizlariek aipatu dute biek, irismena handitzeko erabiltzen dira normalean, eta zuen kasuan aldiz, aipatu zenigun, komunitatea sortzeko erabiltzen dituzuela batez ere. Zein mailatan esango zenuke direla baliagarriak? Traolak, lehenik eta behin garbi dago, pixkat gure edukik zabaltzeko eta ikustarazteko erraminta handi bat direla. Euskal Herrin kenduta pixkat Txiolandiako top batzuk, sanaet izan ditzakegu 23 jarraitzaile, izan ditzakegu 200, izan ditzakegu 500. Horre pixkat mugatzen do pixkat gure edukiaren irismena. Traolekin ordea lortu dezakeguna da, eta gaina euskarak badu komunitatea edo egituratzeko ahalmen bat, lor dezakeguna da, nik bihar 23 jarraitzaileekin txio bat botatzen badet U30 greba orokorra, oso litekena da nire 23 jarraitzaile hori ez gain jende pila baten gana iristea. Orduan, uste, Traolan lehenengo funtzioa hori dela, eta gainean uste aldarrikatu behar deu, ze bestela Twitter ezin da izan edo sare sozialak ezin dira izan pixka olako izar batzuen eremu bat. Eta ni uste, jende liteke 23 jarraitzaileekin, eta bihar jartzen dizu argazki bat Bilboko Korte Inglesana, eta hoi da argazki ona. Espaldin batzu Traolik erabiltzen argazki ikusiko dute 23 jarraitzaileek, eta tartean egongo dira kuadriako batzuk, eta igual WhatsAppen zabalmen gehiago izan dezake, ikusle gehiago izan ditzake Twitterren baino. Orduan Traolak ni uste aldarrikatu behar direla pixkat jarraitzaile gutxi dituen jendearen edukiak bisibilizatzeko. Eta gero, komunitatearena komentatu nizuenean, izan zen gure Twitterren, berriak jarraitzaile pila dauzka Twitterren, baina pixkat gure kezka bai izan da azkeneko urteetan Euskaldunok Twitter erabiltzeko dugun moduarekin zerikusia izan du. Zergatik, garbi dau Twitterren badau euskal komunitate bat, baina askotan ez dugu elkar ezagutzen, eta berdin du iparraldeko batek, ez iparraldeko batek eta Bilboko batek ez dutela ezagutzen, baita igual Pasaiako batek eta Zegamako batek. Baina seguro Zegamakoak ezagutzen ditula erderaz idazten duten txiolari pila bat. Orduan, guk denbora esenten urte batzuetan esango nuke jo genuen berriaren eduki bat partekatzen zuen edonori, bertsio egiten ginion, eta horren helburua zen gure jarraitzaile guztiek ezagutu dezatela Zegamako horren kontua, igual iruditzen zaiolako interesantea, da esan, pixka bisibilizatzen dugu eta nolabait trinkotu nahi genuen komunitate hori. Iaz, pixkat iaz eguan dela 2 urteia dena bertsiotze horri, pixkat etena jarri genion, zeia eman genuen jauzi digitalarekin, pixkat gure kontue bihurtzen nahi zan, gehiagizko jario zea baten, baina
Nik uste traolarekin gertatzen zaigu hori, nik uste zentzua ematen diola komunitatea irekitze horri. Bihar demagun baldin badago hashtag bat U30 greba orokorra, teorian, da gero esango ezergatik, euskeraz aritzen diren txiolariak idatzeko dute hashtag horrekin. Orduan, horrek nolabait pixkat jarriko gaitu denak kantxa berdinen partida bat jokatzen, ez? Eta elkarri ikusiko dugu, elkarri elikatuko dugu, eztabaidatuko dugu euskeraz, gainera, eta horrek pixkat indartzen du komunitatea, ez berrian komunitatea, baizik eta euskaldunon komunitatea da guretzako, hori da oinarrizkoa. Gero gertatzen da, bihar seguro U30 greba orokorra hashtagean aurkituko ditugula erderazko edukiak. Zergatik, jende askorentzako, edo batzuei, arrotza egiten zaielako, gaztelerazko traol bat erabiltzea. Bihar zeinek txiokatuko do 30E huelga general. Segurona ez inork. Orduan, pena da, euskerazko traol jarduera hortan, sartzen zaizkigualako gaztelerazko edukik. Hoi da, zinemaldikin gertatzen dana, ez? Zinemaldia hashtaga jartzen duzu, eta euskera da hautsan horrena zergatik. Gaztelerazko edabidek, inglesezkoek, frantsesek, denak ere altzutelako zinemaldia. Baina gauza batzuetan, gu bai saiatu geha, eta garai baten gaina beste edabidekin bai saiatzen ginen hitzartzen ezu, erabiliko dugu kontuntan hashtag berdina denok, eta pixkat denak horren bueltan da esateko. Aber lortzen deun Twitterren espazio bat, euskeraz idazteko, euskeraz argitaratzeko, irakurtzeko eta eztabaidatzeko. Orduan ni uste traolana dau posizionatzeko importantea da, baina gero baita baditu beste erabilera batzuk guk berrian behintzat ikusten dizkigunak, eta nik uste jende animatu behar dela, ez? Zen uste traolak badutela erabilera handioi, eta igual ez diegu behar bezen beste aitortzen. Askotan, telebista programa bat dago, eta gauza interesgarriagoa daude Twitterren traol batean, telebistan gertatzen dena baino. Eta daukazu telebista piztuta, baina ari zara jarraitzen edo futbol partidu bat. Garai baten oso modan egoentzen real partidutan real socialismo. Jarraitzen zenun partidua, eta Twitterren zeuden komentarioak eta ateraldiak, ez? Izan beharren real socialismo, baleitz, hau parreala, hori gaztelera oso erabilgarria da, ez? Baina reala euskeraz, demagun, pixkat, nolabait, biltzen baitugu hor, idazten badute 50 pertsonak realan partidu baten Twitterren euskeraz, hor biltzen baditugu, asegurona, euskeraz irakurri nahi dugununtzako, edo bizi nahi dugununtzako, hor badaukagu, helduleku bat, hori egiteko. Lehen aipatu duzu, saiakera bat egin zenutela nolabait bateratzeko, ez? Traola batzuk, momentu jakin batzuetan edabidez berdinen artean, hori beharrezkoa dela iruditzen zaizu, ze zailtasun suposatzen ditu? Nik uste beharrezkoa ez dakit, baina interesgarria bai iruditzen zait badela, ez? Eta guretzako edo erabiltzaientzako batipat. Azkenen guk euskerazko edabide bezala badaukagu ardura hori nolabait egituratzeko, ez? Egituratzeko komunitateak eta hori badago guri. Orduan, eitzeten gendun argiak guk eta ekimeneko beste edabide batzuk, eta, epaiketa bat dator, erabiliko dugu hau, edo euskara aldia dator, erabiliko dugu hau, oso, igual ez adibide gokinak, baina dator, Atletik jokatuko Espainiako kopako finala. Ikusiko dugu, daula Aupa Leones, ez da gizar gizar, eta auskalo ez, baina itxengo bagenu, Bizkaia irratia hitzak guk, pixkat, balitz kirola hola, euskal edabidetan gauza oso funtsezkoa, eta eduki asko sortzen duena, ni uste interesgarria bai izango litzakela, ez guretzako, baizik eta irakurlentzako eta komunitatearentzako sare sozialak bilakatzeko pixkat, nolabait arnasgune batzuk, arnasgunen kontzeptu asko erabiltzen dugu, ez? Twitterren nolabait arnasgune bat egoteko, euskaraz aritzeko. Oso, no? Listo oraingoz. Eta mahaingurua izteko, azkenengo kidea, Estitxu Zabala Odriozola izango da. 10 urte Zirutxuloko itzan kazetari bezala aritu zinen, SEO eta community manager ikasketak egin zenituen ondoren, eta iaz Donostiako zinemaldian saren kudeaketan aritu zinen lanean, eta berriro ere bere bideo profilan ezagutuko dugu pixka gehiago. Estitxu Zabala Odriozola. 34 urte. Donostiarra naiz, Loiola auzokoa.
Bai, momentu honetan irakasle gisa nabil iazki euskaltegian, eta kazetari gisa egin dudan azken lana zinemaldian izan da, community managerren taldean. Bueno, sareetan esango nuke azkenean jarraitzaileak harrapatzeko era zuzenena dela, ez? Argazki garrantzia ematen diogun bezala, testuek ere garrantzia handia dutela, eta laburtasun horretan ere gauza interesgarriak esatea eta asmatzea oso garrantzitsua dela. Lehenengo galderan, pixka bat horra aipatzen zenuen laburtze horretaz hitz egineko genuke, imaginatzen dugu zinemaldian tokatuko zitzaizula zureak ez ziren edo sakonki menperatzen ez ziren dituen eduki batzuk laburbiltzea. Eta kazetari izanik, nola egiten da hori? Bueno, arratsalde on denei. Bai, nik uste dut kazetarion eguneroko edo lanik ohikoena dela ez, askotan kontrolatzen ez ditugun gaiei buruz idatzi behar izatea, ez? Orduan, niretzako izan zerbait berria zinemaldean aritzea guztiz kontrolatzen ez duzun gai bati buruz idaztea, ez? Nik gogoan dut, orain, Jon hitz egiten hasi denean horitzapen pila bat etorri zaizkit, Irutxuloko itzan 10 urte egin ditu, baina fakultatetik atera berri urte betez izan nintzen aipatu duen bekadun horietako bat, eta karo, gara joltan, galdera horiek ez zizkiguten egin, ez ziren existitu ere egiten, ez Instagram ez ere, ez, baina gogoratzen naiz ez, Jonek esaten zidala nire lehenengo nagusia izan zen, eta esaten zidan, proposatu gaiak, eta ez egizetan, ez proposatu, ez naiz aditu ez zertan, ez, pentsatzen ez, oraintxe bukatu dut, justu dakit ideia badaukat ez nola idatzi behar den, edo zer idatzi daitekeen ez, eta aditua ez naiz ikusten ez zertan, da, pixkanaka ez animatzen zinen, eta idatzi daiteke hontat, gogoratzen naiz, artikulo luzeetako bat, ez da gogoratuko duzun, telefono mugikorrak 10 urte gure bizitzetan, ez? Eta zer jakingo duen telefono mugikorre buruz, duela 2 urte hasi naiz erabiltzen telefono mugikorra. Azkenean dena bezala, ez? Gaur egun egia da, azkartasun hori, eta ez, garrantzia asko eman zaiola, gogoan dut ere bai, hasieran sare soziala sortu zirenean, hor bat zegoela, ez? Gako hori, esaten genuenaka, orain arte, arratsalde oso bat, prentxorrekora joango izean, eta arratsalde oso bat idazten zure albistea, eta, interneten pentsatu ere ez, eta gaur egun, prentxorrekora joan, sartzen zina momentuan, prentxorreko hasiko da, Twitterren jarri baluzu. Gero, titular bat bukatu da, eta lehen pentsatzen nuen arratsalde oso batean, ez? Zer jarri titular bezala, orain momentuan, zer jarriko dut. Pumpan, pixkat irratiko funtzio hori ere ez, izan behar zen buruan. Eta, kontrolatzen ez duzun hortaz idaztea, nik uste dut garrantzitsua dela, hasieran neukan beldur hori denek izango duguna ez, gaia proposatzean bezala dagoena, idaztea kontrolatzen ez duzun zerbaiti buruz, azkenean da beldurra galtzea, eta aditu nik uste dut jendea ere, denborarekin bihurtzen gerela aditu, ez? Edo mini adituak, edo ezakit nola esan. Azkenean, zineman ez naiz aditu ez da gutxiago ere. Baina, ideia handiago bat daukat horri buruz, zinemaldian lan egin aurretik nuena baino, ez? Eta berrian saltu nintzenean berdin, eta Irutxuloko itzan saltu nintzenean berdin. Donostian aditua naiz? Duela 10 urte baino gehiago bai. Hor lan egiteari esker, ezagutu ditut 10.000 txoko Donostiakoak sekula joango ez nintzakenak, seguru nago. Ni periferiakoan ez berez, Loiolatarra, jende asko Donostian dago sekula ez dena Loiolara joan. Eta hori esan didate ez, eta ni segura eski Herrerako ezakize dendetara ez nintzake joango ez balitzaiak etokatuko erreportaje bat egitea horri buruz. Orduan joan naiz, eta momentu horretan ni naiz adituena gai horri buruz, ni egon naizelako eta nik ikusi dudalako eta niri kontatu didate. Zinemaldiaren kasuan, oso zehaztua zegoen lan taldea. Ni ohituta nengoenetik guztiz kontrrakora joan nintzen. Esan nahi dut Irutxuloko itzan, joaten nintzen prentxorrekora, argazkia ateratzen nuen, Twitterren jartzen nuen, redakziora itzuli, idatzi, erreportajea egin, erreportajearen aurrerapena egin sare sozialetarako, webgunean jarri, hori berrian banatuagoa dago, ez? Naiz eta kazetariek lan gehiago egiten duten horretan, baina Irutxuloko itzan,
bost kazetari ginen, eta bakoitzak egin altzuena bere produktua saltzeko esan dezagun, ez? Eta zinemaldian aldiz, lantalde bat zegoen webunerako, argazkilari profesionalak zeuden, sare sozialetakoak ginen, eta bakoitzak zeukan oso lan berezitua. Orduan bai tokatzen zitzaigun bestek idatzitako hori zabaltzea. Bai zela zinemaldiaren aldizkaria, edo webguneko edukia, edo horrelakoak. Orduan, baditua ez naiz, baina azkenean da besteek egiten zutena filtratu ez, eta erakargarrienean zabaltzea. Eta, nik uste dut akatsak denek bezalak egingo genituela, baina nahiko ongi asmatu zela. Iaz hasi zen lantalde hori lagunekoa izaten, zinemaldian, aurten beste lau egon gara eta bakarra zen jarraitzen zuena, nagusia. Beraz, gainontzeko hiruak berriak ginen, baina, nik uste dute asmatuela, eta hor, Jonek esan duen bezala ez, prozesu bat izaten ari da, eraldaketa bat nola egokitu, nola zabaldu, eta, pixkanaka hobeto asmatuko da gutxiago, baina hor joan da. Bigarren galderan hizkuntzetan zentratu nahiko genuke, zinemaldiaren kasuan 3 hizkuntza erabiltzen zenituzten batik bat, eta jakin nahiko genuke nola kudeatu zenuten hau sareetan. Hauen arteko oreka, zein lehen etxi kasu bakoitzean, lehen aipatzen dituen espazio horiek nola banatu eta bar. Bai, ez da batere erraza, hori egitea, bai. Zinemaldia, nazioarteko zinemaldia, Donostiako nazioarteko zinemaldia, eta irakurri dezake, nik zaldake, Londresen dagoen batek, irakurri dezake Herrerako dendako ark, edo irakurri dezake ez, eta Twitterren esaterako. Izan behar da laburra, jarri behar duzu 3 hizkuntzetan, iritsi behar zara gainera titular ona izan behar da euskaraz, gazteleraz eta ingelesez, eta, badu bere lana. Gero ikusiko ditugu adibideak, baina bai, saiatzen ginen eduki ia guztia 3 hizkuntzetan zabaltzen. Nola, altzen bezala. Genituen estrategia batzuk buruan ez, Facebooken adibidez beti jartzen genuen hizkuntza bakoitzaren aurretik zein hizkuntza zen, laburbilduta. Eta gero adibidez edukiari zegokionean, bai egiten genuen izaldakit. La trinchera infinita pelikula, ez? Estrenuetako bat. Euskal produkzioa da. Pelikula gazteleraz da, euskal produkzioa da. Momentu konkretu batzuetan, esan barri bat zen, gaur estrenatuko da, eta gizzer, agian euskeraz bakarrik jartzen genuen, edo euskeraz eta gazteleraz. Gero batzuen beste eduki batzuk, adibidez zabaltzen genuenean zinemaldia aldizkariko edukia, elkarrizketa gazteleraz egin bazuten, sareetan gaztelera zabaltzen genuen, ez dauka zentzurik ni jartzea. Ez dakit zein elkarrizketa dugu, eta gero sartzen zara klik egin, eta elkarrizketa gaztelera, zer ari zara, ez? Adarra jotzen, hori ez. Kasu horietan, egiten genuen zegoen hizkuntzan, ze aldizkarian ere, gehiena gaztelera zen, hori bai, aldizkarian garrantzia gehiago zuen gaztelerak, eta hori ezkutatzen saiatzen ginen sareetan, nola baina zabaltzen genituen interesgarrienak iruditzen zitzaizkigunak, eta kasu horretan bakoitza zen hizkuntzan. Eta, gero probatzen joatea. Beste bi kasuetan bezala, Jonerekin eta Jonekin egin dugun moduan, pare bat argitalpenak argi ditugu, Twitter eta Facebookekoak kasu honetan, zinemaldikoak, eta pixka bat berdin gustatuko likatzaiguke azaltzea kasu bakoitza nola egituratu zenuten. Bai, hor pixka bat aipatu dudana, ez? Lehenengoa Twitterrekoa da, eta, niretzako bere oso berria izan zen, ze Davide serioetatik entorren, eta Jonek esan duen bezala, ikonoena ez da oso ikoa, ez, Davideetan, eta zinemaldiak ditu oso gustoko ikonoak, eta une oro, zabaltzen genuen eduki guztiak, ikonotxoak zituen. Eta, eskerrak, beti ziren antzeko horiek ez, lehen aipatzen bezala batzen, emotikonen bila ez egizan denbora, sariena, izartxoa, gero klaketa, eta justu horla geltzen diren horiek, erabiltzen genituen pila bat. Orduan, denbora gehiago horretan, ez genuela pasatzen. Eta asko egiten genuena da, momentuko kontu horiek Twitterren jartzen genituen bereziki, 67 xif hori izan zen, saiatzen ginena, Facebooken, Twitterren,
jartzen une oro, berdin zuen zein albistari ginen zabaltzen, beti zen hori erabiltzen genuena. Eta zinemaldia traola ere erabiltzen genuen, baina agian ingelesez eta gazteleraz batzuetan egiten genituelako edukiak banatu horietan ez, baina euskeraz bai, hala ere 77 xif ere erabiltzen genuen. Orduan, normalean, goikalde horretan beti jartzen genuen 77 xif, gero gaia, euskeraz batzen gero taltekatzen genuen testuaren barruan, zinemaldia traola, eta gainontzean hori gero hemen Facebooken aipatu dudana, hor bai egiten genuela, egunkaritxoa jarri, hor adibidez bada zinemaldia aldizkariko albistea, goizero jartzen genuen. Hori nik egiten nuen gainera. Goizero iritsi, aldizkari hartu, eta bueno, beste batzuk ziren igotzen zutenak aldizkariko edukia webunera, eta gogoten ginen horien zai, ja igo dute, bale, prest izaten zenuen euskeraz, gazteleraz eta ingelesez, hemen duzue zinemaldiaren garko azala eta zenbakia da kontsultatzeko moduan gure webunean. 3 hizkuntzetan, eta guk Bitly erabiltzen genuen, labur esan du Jonek, zinemaldiak beste hori erabiltzen zuen ere laburtzeko, eta hori gutxo gara. Eta gero erabiltzen genuen Instagram ere bai, baina nahiko era desberdinean. Normalean Facebook eta Twitterren ez zegoena Instagramen jartzen genuen, eta historiak bai, pilo bat. Aipatu ez du nolabait, oraingo azalpen honetan, baina bai, ikusi dugun moduan, edizioko traola erabiltzen zenuten argitalpen guztietan. Arrazoiren bat zegoen horren atzean, nolabaiteko eraginik izan zuela esango zenuke? Bai, ni erabaki horien garaian ez naiz egon. Aurten egin du lan lehenengo aldiz zinemaldian, eta uste dut pare bat urte direla edo ez, erabaki zuena zinemaldiak, kanpora begira, nazioartera begira ez, hori izatea bere identitatea, marka, xif izeneko hori ez, batzuk asarretu ziren, ez delako euskera, ez dakitzen, horren nahi sartuko. Nik uste dut oraindikan, hala ere, zinemaldia bezala ezagutzen dela, ez usten horret esan, xifera noa. Ez euskeraz, ez gazteleraz, ez ingelesez, ez dut imaginatzen, ez nik uste dut zinemaldia bezala ezaguna dela. Xif hori nik uste dut oso erabilgarria izan dela sare sozialetan, eta jendeak bai erabiltzen zuen, baina egia esan behar badut zinemaldiak dauzkan milaka jarraitzailerekin, ez? Komunikabideetan gehiago ibili behar zinen, edo ibili behar gara, ez? Jarraitzaileen bila eta nola jarriko dut edo, zinemaldiak jartzen zuen edo zer gauzak arrakasta zuen. Dauzkazu ezak izen jarraitzaile, nik prentsa idatzian frustrazioa sortzen zitzaidan ere bizitzako erreportajea egin, eta Twitterren ez nuenean atsegin dut bat bera ere, esaten zu pasadut aste guztia hau egiten, eta inork ez du ez, eta beste batzuetan jartzen zenuen. Nik zelak, nik gertatu zitzaidan, iazko San Sebastian egunean, gainera era tonto batean, tanborra da berdintasuna ez, ez badukazu emakumerik ez duzu diru laguntza jasotzen. Badaude batzuk ez dutenak diru laguntza jasotzen, ezagit, 10 baino gutxiago dira edo. Eta esan, galdetuko dut, ez da, informazio publikoa da. Donostia festaken galdetu eta begira pasazidaten. Bai dirat esan, igual Twitterra jarriko dut, ez? Gehiagi pentsatu gabe, Joneri gertatu zitzaion bezala, ez zuela jarri bere izena, nik egia esan ez nion garrantzia berezirik eman. Izan da, gainera niretik jarri nuen, eta aipatuz reportaje bat egingo dut, eta hau lortu dut, ez? Eta sekulako arrakasta izan zuen, gero argiak hartu zuen, albiste egin zuen horrekin da ezakit zer, batzutan zer funtzionatzen du, ezakit. Edo pertsona gako batek bertxiotu du eta horregatik iritsi da ezakit zen jenderen gana, ezakit alakoak gertatzen dira. Oso, eskerrik asko. Mahai ingurua bukatuta, hiru esperientzia oso ezberdin, adibide asko ikusteko aukera izan dugu, eta orain berriro publikoarentzako tartea ireki nahi dugu, galderarik, zalantzarik, gehiago zehazteko eskaerarik.
ni botako izuet, bai. Bat. Bi ikuspegi ezberdin nabaritu ditut edo hitzaldietan traolen inguruan. Bateratzea eta bereiztea, ez? Pixka bat komunikazioan beti aipatzen da, ez? Hartzaile bakoitzari espero duena ematea dela gakoa edo espero duen hizkuntza horretan hitz egitea edo, eta bi estrategia hauek, esango nuke guztiz kontrajarriak direla, ez? SSIF bakarra erabiltzea leku guztietan, edo gure traola propioa sortzea, bakoitza baditu bere abantaiak. Nola uztartu edo bateragarriak dira, bi hauek? Nik nire ustez, nik uste dut baietz, bateragarria direla. Badakit Twitterren leku gutxi dagoela eta beti ari garela laburtzen, baina izan dakit biharko grabarekin lortzea zera alternatibo bat, traola alternatibo bat, agian ez dakit lortu dezakezun edo ez, baina bueno, nik beti joko nuke, eta iritzi bat da, orokorraren alde erabiltza eta gero probatu. Agian ni pertsona bezala, ez daukat interesik nire traola sortzeko, baina agian enpresa bezala bai, edo egunkari bezala bai, honik zer dakit ez. Eta jo dezakezu orokorrera jende guztiak ikus dezanez, eta aldi berean traola alternatiboak, zer gaitik ez. Ez, ados nago ez ditxukin. Biharko kasua adibidez, nik uste asko dela erabiltzen dezun kontu horren izaeraren araberakoa. Ukadiez, bihar izango ju, ezagitzen kazetarik kalen, Euskal Herri osoan, pixkat, jarraitzen, greba Martutenen, Arrasaten, Durangon, ezagitzen lekutan. Gu proposatu genizaieken, esatea, U30 berria. Orduan, jarraitu berriaren traola greba ezagizer. Eta ez dauke zanka da ez buru, ez dute ezer berezik biharrengo die milaka pertsona Twitterren informatzen, behaien lantoki, herri, auzo, dendatan, ze gertatzen den, eskoletan. Orduan nik uste, kasu batzutan, hain zuzen, esatea, guazen euskeraz erabiltzea traol zehatz bat, ematen dizula nolabait, jendea batzen dezu, eta gaina ematen duzu, batu eta gaina lanzatu egiten zailu, ez? Batzen duzu eta gero eduke horiek gaina esponentzialki handitzen die, jende asko, jende jakin konkretu bat, zerri hau ez da oso handie, denok erabiltzen bade boi, ez gea izten, ez, haigeana da, gure edukik lanzatzen, zezke, euskeraz, igual dio traela erabili edo ez erabili, jendek ez gaitu ulertuko espaldin badaki euskeraz. Orduan, biltzen garenean, orduan daukago indarra, eta orduan lortzen dugu pixkat alako jartzuna. Imaginatzen genuen galdera asko ez zira lehengo, beraz guk ere gure galdera irekiak prestatu ditugu, eta zati honetan gustatuko litzaiguke edonork erantzutea. Bai mai inguruko kideek, publikoan zaudeten edonork zuen esperientziatik, zuen bizipenetik, eta baita hasierako hizlariak ere, beraz igotzera gonbidatuko zaituztet. Orduan, lehenengo galdera planteatu nahi duguna da, ikonoak erabiltzeak argitalpenak infantilizatzen dituela esango zen nukete. Hasiera batean sentsazio hori eman dezake ez, marrazki batzuetaz ari gara, eta gai serio batekin batera jartzeak sentsazio hori eman dezake. Horrela da, ez da, kasu batzuetan bada, esku altxa dezakezuen horretek erantzun nahiko balu ere. Ez dakit, nik esango nuke zer da infantilizatzea, ez? Ez dut... Seriotasunak entzea, edo... Agian bai, berriak horregatik ez ditu erabiltzen Twitterren, ez? Agian beste registro baten erabiltzen dira gehiago, ez? Beste, aisialdiko etxioetan, edo beste modu batera. Seriotasun hori kendu egiten dutelako, bere jakingo dute, ez? Zakit. Nire ustez ez dau kentzen, ez dau infantilizatzen, baina bai kentzen dio pixkat densidade hori testuari. Eta askotan bai, baldin bada
gai bat oso serioa. Nire kasuan adibidez asko gertatzen da, bai dira gai gehien bat feminismoan inguruan itxen ditut ilustrazioak eta horren inguruko argitalpenak egoten dira eta informazioa hor da ona oso gogorra da. Orduan, emotikonoek itxen dutena pixkat horreri ironia punto bat eman eta beste modu baten kontsumitu alizatea, ez dakit albiste gai hori, berdin ulertzen dozuna, ez dara bez zozer importantzia ez da diztionak entzen, baina bai momentuan irakurtzea gogo gehiago ematen dizu. Ez trenian adibidez eta ez tozuna irakurri zerbait oso momentua derpente bajo emango dizuna edo ez dakit. Eta nik uste dut hortan bai laguntzen dutela emotikonek. Ez, usuak esan donan, pixkat erantzunez, guk ez da Twitterren ez ditugula erabiltzen emotikonok infantilizatzen dutela iruditzen zaigulako. Nik uste, gehiago da estilo kontu bat, emotikonotan ebai denak ez die berdinek. Osea, badaude emotikono batzuk erabilitzak ezula, epaiketa badau eta justizian balantza erabilitzakezu eta ez da infantile. Nolabait, uste gaur egun eta WhatsAppek horre ukido sekulako eragine oitugea. Gaur bertan sartu du, gurasosek esan do, Zubietako Arraustegin ingurumen baimena iraungin dela, kadukatu dela. Honi ze jartzen diogu, jarri diogu ondarrezko ordulari bat, hola buelta eman da, ondar guztie beran daula, ez da emotikono infantil bat, ulertzen dela, beste gauza da, erabiltzen badezuia bihotz bat puskatuta, edo holako emotikonotan, ordu nik uste, gehiago da estilo kontuen, nik uste Twitterren, ez dugu erabiltzen, ze Twitterren jario asko daukeu, eta jari hortan, eduki bat izango da, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxek, Lizarra eman bartzuten ikuskizune, oteitzan emango dutela, baina gero horrena izango da, hildala txarkoan gizon bat, autobus batek freno galdu darrapatu indolako. Orduan, gu sare sozialai saiaten ematen trataera bat, eta nik uste, importantea dela, nola bete kutsa hutsa, pixkat, eukitza estilo bat, eta gauza garbi, bakoitza zertako erabiltzen duen, da ze estilo ematen diogun. Gu Twitterren, eduki guztietan ezin ditugu erabili. Orduan, batzutan, bai, bestatutan ez, batzutan asmatuko dugu. Orduan, Telegramen behize guk aukeratzen dugu egunen 7-8 behatze eduki. Eta orduan bai ikusten dugu, da gaina iritzi artikulotako badaukeu ja emotikonoa dela esku bat idazten. Orduan, igual da zertaz dan iritzi artikuloi, nolabait ja dela, ez da gauza infantil bat, ez zait iruditzen infantilizatzen dutenik. Gero da, nola erabiltzen dituzun, eta lehen komentatu dutena, pixkat, zentzu komuna, eta hoi ez erabiltzea bihotz bat, erdi bana, edo zagizer, edo repente familia baten argazki, esatezugun, espaldin bago justifikatuta, zerta atorroi, ez? Oso ondo. Bigarren galdera bat dotako dizuet, zuei ere. Beharrezkoa da aurretiaz landutako estrategia bat jarraitzea proiektu bateko izan enpresa, elkarte, instituzio, ekimen, berdintza ditzen modatakoa, komunikazioa sare sozialen bidez bideratzen denean, alegia aurretik pentsatuta gomarute irizpide guzti hauek, non zer, nola, edo improvisaziorako tartea badago. Bai, nire ustez bai. Baina ala ere, improvisaziorako lekua izan behar da. Bestela, baina bizitza horrela da, ez? Orduan, ondo da estrategi bat edukitzea eta estrategi horrek jarraitzea, baina batzutan eski modatin behartzea, ez? Orduan, eta gauza probatu, ez? Hoi da. Adibideak ikusi ditugu, gauza probatzen azkenean zoiat zure irakurleak ere zer duten gustoko, ez? Eta zidan igual estrategia bat markatu duzu, eta ez badu funtzionatzen, aldatu inberko duzu, ez? Azkenean. Horreri gaitzeko bai. Hasieran markatutako estrategia hori aldatzea, proba egin behar da azkenean zure publikoak ze ulertzen da, eta zer ez, eta zu azkenean un zauzen komodo bai. Baina nik uste dut bai dara oso importantia aukitzea eskema bat oiza beti erabiltzeko edo automatiko erabiltzeko. Ze bestela bai ematen da bela, kriston pereza jartzea idazten, zeo zer, ez da kasunian bez oso klaro zelan idatziko dozun, zelan ingo dozun. Eta nik uste dut laguntzen da bela bai gehien bat, erabilibia ditugunean sare sozialak
eta ez garenean bez oso sare sozial zaleak. Ez? Eta, bueno, nik uste dut bai dela lagungarria erabiltzea eskema bat. Ondo. Urrengo galderan pixka da formatu, gaur aritu gara, ez? Formatuetaz, nola aldatu da, irudia, bideoa, azpitituluak eta bat. Eta esan daiteke podcasten olatu berri antzeko bat sumatu daitekeela. Eta galdera izango litzateke, testuaren garrantziaz aritu garen honetan, testu idatziaz, podcastekin uztargarriak direla esango zenukete, testu idatziak eta ahotsezko eduki hauek? Bideoekin gertatu zenaren antzeko, ez? Paralelismo moduko bat egin genezake. Nik erantzungo ez, hain justu guain udatik honea ireki du lerro bat podcastekin, eta dauzkegu berrian 3 podcast, bat Kirmen Uribena, beste bat Neira Zabalena, eta beste bat Berria FM podcast feminista. Orduan, lehen komentatuet, bideoetatik ofeko ahotsa desagertu intzaigu edo desagertara zindeu, nolabait, ahotsa etorri zaigu bueltan beste formatu baten. Eta die podcastak, ikusi genuen gauza bat interesanta izan zitekela, eta seginen lehenengo eta behin, Kirmenekin eta Anekin, pixkat, proposatu genien ideia, izue, nahi dugu golako zerbait, zutabe batzuk, baina lehen esaten genuen jauzi digital hortan, ez zutabe bat periodikoan publikatzeko. Ez nahi dugu webuneako, pixkat, ahotsezko zerbait. Eta, fijatzen bat zeate, Kirmenek adibidez, dauke bere podcasta, astero bialtzen digu, bere podcasta, baina gero testu erreproduzitzen dugu idatziz. Eta pixka bat behakola eskatu zigun. Orduan, guretza hor, funtsezkoena da ahotsa, ze gaina bere ahotsa da. Eta orduan, hori da gauza bat importantea. Kasu hortan, testu idatziz hor dago, podcasten, igual zerbait ez dezu ondo entzun, edo gero gogoratu nahi zu, nola zan Kirmenek, ze kontatu zon, igual joan beharren entzutea podcast guztie, idatziz daukezu, eta aurkitzeko, eta gero, Google bilatzaien, ez dakiz zer, pixkat emateizulako beste indar bat, ez? Ni usteet, uztargarri diela, eta gero beti, hilki behar da malgutasune, jakiteko, ahotsa, ofeko ahotsa, erakien duen kentzea, da guain etorri zaigu bueltan beste zatea, ez? Ematen zon jendeak etzola irakurtzen, eta guain ikusten dugu bideotan irakurrin behar dela, ez? Lehen esan duen, guain dala 5 urte, esan bideotan irakurri, baina inorrek ez da irakurtzen, periodiko desagertu behar dira, baina zu burutu izaude, guri etorri zaigun Galiziatik espezialista bat esaten zigun, ez, preparatu, porque desagertu gara. Ostia, zin behar dugu, ez? Eta nik usteet, eta podcasten kasu, nik usteet, badaude lasea, eta oso lotuta dau teknologian erabilera. Osea, podcastak, telefonotan eukiko ez bagenu interneta, podcastak existituko, ze ez ginek etxea jongo, ordenadore baten podcast bat entzutea. Ez, gehiago da, igual, zer esango, kotxe semaforo baten, nahiz da jende biltzen da sare sozialetan. Baina beste espazio batzuk sortu die, interneta erabiltzeko, eta horrek errezten ditu gauza asko. Bai juntzailezke kotxen podcast bat entzunez, hau jende egiten do. Ez? Orduan, ni uste teknologien erabilerakin oso lotuta daula. Oso ondo. Azeleratuko dugu pixka bat, beste pare bat galdera geneuzka, baina azkenengo bat bota nahi dugu denbora bukatu horretik, Nortasuna sarean jardunaldia amaitzean, azkenengo urteetan behintzat, etorkizunera begira jartzea gustatzen zaigu, eta jakin nahiko genuke edo galdetu nahi dizuegu nola ikusten duzuen testuaren etorkizuna sareetan. Antzematen duzue nola baiteko joerarik? Publikoari ere, nik joera garbik ez nabaritzen, baina nik usteet, igual testu luzek, guk adidez, guk idazten ditugu 10.000 karaktereko reportaje batzuk, eta esadezu, gero, badera herramientak ikusteko, jendean noraino juten dan pantailan beraino, ez? Da ikustezu, 150 ez da hemendik pasatzen, ostia. Orduan, nik uste testu igual testu luzek, igual ez horren beste, ez? Baina, nik uste hontan ez daula, ni behintzat nire esperientziatik, da 2011-atik nago webuneko zean, nik ez nuke jokatuko, ez da karteran dauketen diru apurrera, ez? Esan nahet, auskalo, hemendik urte batzuta, auskalo. Ni behintzat
Akaso Galiziako adituari. Erantzun zurun bat izateko. Oain beha, F agentzi nahi da lanen, beste gauza batzun arten testu gintzen, osea. Ni harritzen hauena da, adibidez, Instagramen berez sortu zela irudiak banatzeko sare bezala, ez? Eta, bueno, batzuk celebrity batzuek idazten dituzte kriston testuak, ez? Eta nik irakurriten ditut, osea, batzutan interesgarria dira, eta ez dakit, testua igual formatu berritara egokitu behar da, igual webgunean ez dago zertan jarri testu guztia, igual zatika, ez dakit, formatu ezberdina, baina testua egongo da, ez? Irakurtzea dakigu momentutik egongo da, existituko da. Beste iritziren bat. Bueno, denbora bukatzen ari zaigu. Orduan, ondo amaitzeko, gure lantaldeko goretik egindako oroigarri bat oparitu nahi dizuegu bakoitzari. Eta bitartean, gogorarazi etorri zareten guztiei, karpetan duzen inkesta betetzea asko eskertuko genukela, 2021ko jardunaldia hobea izan dadin. Mila esker, izlariei, partaideei, publikoari, laguntzaiei, eta bide lagun izan zaretenei, eta hurren urtera arte. Eskerrik asko!